Vale, amalaugarren tala set bat. Bigarren. Kaixo kuadrilla! Kaixo! Gaur mugitzeko oso presetorri gara zutani, Bai, zerura zein itzazora bidaiatuko dugu nahi gure reportariarekin. Minutu bat, gomendio batekin. Gure challengea. Eta gonbidatua, Goiuri Zabaleta pilotaria. Horrela? Pilotaria. Gaur nomada bihurtuko gara hegazti migratzaileen eguna delako. Zu nomada bihurtuko zinateke? Bai, agian bai. Bai, ni jada banaiz. Ni Bazara? Bai, beti noa, Donostira, gero Bermeora, gero Elorriora, gero Bilbora, gero berriro Donostira. Eta esan behar dut, oso nekagarria dela beti aurrera tatzera ibiltzen. Baina hegaztien migrazioak klimarekin zerikusia bat du. Ah. Osea, urtaroaren arabera, beroa dagoen lekura joaten dira. Euskaldunok udan bezala. Igual. Gainera, bazenekien hegaztien migrazioak planeta orekatzen duela. Bai, kilometrok eta kilometrok egiten dituzte Google Maps gabe, eta helmugar arte iristen dira, Zuk eta biok hori Bai, Google Maps gabe. eskinara ere ez. Hemendik eta eskinara ez nuke. Agian, zu eta biok izarrak irakurtzen hasi beharko ginateke, ez da? Jakiten nola joanen. Edo iparrorratza irakurtzen ikasi. Zuk eta biok joateko bidea ezagutzen ez badugu ere, bueltako nahi kondo egiten dugu. Egia da, biok kanpora joan ginen ikastera, baina bueltan gara. Hemen gaude. Oso berazgarria da, Jende berria ezagutzea, abenturak bizitzea, toki berriak deskubritzea. Bai, gomendatzen dugu. Bueno, beti ere, alba duzu eta nahi baduzu. Bai, ze batzutan nahi bat baino behar bat da. Ez dakit, etzeko situaziotik ihes egiteko, edo herrialde arazengatik, edo ekonomia arazengatik. Baina argi dagoena da, gu animalien antzera mugitu eta leku salatzen garela. Bai, zu eta ni tokiz aldatuko gara orain nahi gure reportariaren gana joateko. Hegaztiak bezala, zerutik itxasora ingo dugu, txof! Nahiarekin, ikusiko gu, aber zer egin duen. Bai. Kaixo bikote, maiatza itxasoaren hilabetea da. Atunaren eguna maiatzak 2, Europan itxasoaren eguna maiatzak 20 eta garrantzitsuena dortoken eguna maiatzak 23. Ingurune hau bildu, babestu eta ikertzen duen toki batera eramango zaituztet gaur. Etorri nirekin, Donostiko akuariumean gaude eta haizea leku hauek aspaldi utzi zioten ikuskizun hutsak izateari, ezta? Bai. Konta iguzu apur bat zein den zure lana hemen. Akuarista naiz, nire lana berez buzeatzailea da, baina azkenean buzeatzaileak dena egiten dugu. Arrainagen janaria preparatu, tanka garbitu. Hemen sartzen zea? Bai. Zer egitera konkretuki? Jaten ematen dugu marrazoei, sartzen gara 2 buzo. Marrazoei? Bai, eta egiten dugu jaten eman eta garbitu. Hala, ja beraien etxetxoa batzukun uzten dugu. Eta noiz hasi zitzaizun interesa itxasoaren gatik? Azkenen astezea beti itxasoa, ez dakizte gauza politak, delfinak, tiburoiak, ez dakizte eta bira nun bukatu deten azkenean. Zer da zuri itxasotik uzten dizunak zurra da lur? Zenbat zikintasun dagoen. Islara jutegea behiratza ze fauna dagoen eta olako gauzak eta zenbat basura dagoen, da flipantea. Azken aldian, aldaketa klimatikoaren ondorioz, uraren temperaturak asko aldatu dira eta jakin dugu batez ere dordoke honek eragiten diela, ezta? Bai. Guri abisatzen duguenen dortoko bat iritsi dela, lehenengo gauza izaten da dortokoa jaso, visualmente beratzen dugu nola dagoen, zeo ze falta bali mazaio, hankatxo bat, eta gero pixatu, analisiak egiten dizkiogu. Eta sendatu arte eta gero ja itxasora bueltatzen. Hori da. Momentu honetan dauzkau 2, pluma eta bestada laida. Azken aldian geroz eta gehiago dituzue? Azken aldian inoiz baino gehiago. Planetaren temperatura iotzen dijoaz, eta azkenen horrek eragiten du itxasoko urare gora egitea. Aizea eta konkretuki hauei ze gertatu zaiez? Laida, lehengo urtean iritsi zen, itxuraz oso ondo ematen zuen zegoela, baina gero konturatu ginen zurrunka egite zuela. Baina bai, zurrunka. Biriketan arazo bat zuela, eta dagoia oso ondo jaten du, eta dena ondo balima dijoa, segurazki aurten itxasora itzuliko dugu. Uretatik etorri ginen eta gaur uretara bueltatu gara. Gogoratu zein garrantzitsua den gure itxaslurrak babestea eta zaintzea. Eta ni beti bezala datorren astean saltsa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi zan eta musu pila. Aio! Joan, nipe baina dut, Juan, akuariumera. Bai. Guazen. Baina ez dizute pen ematen hor arraintzuek. Naturan egon beharrean ez, hor gordeta. Bueno, bai, pizkatxo bat, bai, baina hor arrainak eta animaliak oso ondo zainduta daude. Eta hori da garrantzitsuena, Badakizu zenbat espezie dauden itsas barruan. 17.000 espezie baino gehiago, eta hor itsasoan bakarrik, Eta hegaztien antzera arrainak ere bai migratu ditute. Bai, begira, urgazitik urgozora joaten dira, edo urgozotik urgazira, edo urgozoan daudenak ere mugitzen dira. Eta zukain zer egingo zenuke, bakarka ala taldeka? Taldean. Korronteen kontra bakarka egin beharrean taldeka egitea erresagoa da, ez da? Nola gozatzen. Bai. Gainera horrela esfortzu gutxiago egiten. Claro. Hori da, guri gustatzen zaiguna. Eta begira horrela, etzaiak usatzeko taldean, hobeto da hor, multzoan. Ni joango nintzateke erdian. Baina horretla, ez duzu parajeaz gozatzen. Bueno, orduan joango nintzateke erdian, baina pixka bat hor lehiatian. Osa, eskatuko nuke, anez harri ni hor mesedez. Aritzu eskolan, ezinen lehenengo lerroan jartzen inoiz, ez da?
zuk zer uste duzu. Ni atzean, baina gero esaten ziaten aritz, mendion lagun aurrera. Bueno, badakizu zer, Ez. orain lehenengo lerrora joango gara, lederrengo mendioa ikusteko. Hori bai, Hori bai, hor bai jarriko gara lehenengo lerroan. Galaskako lagunok uda iristen ari da eta hondartzako sasoia ere. Gaur, 3 hondartza ezkutuak zuentzat. Hori bai, gure sekretua da, Bat, 20ako hondartza, ispasterre, zertu berezi. Harrizko hondartza txiki bat da naturaz inguratuta. Eta mareak berak egiten duenean arkaitzen artean, igerileku natural txikiak agertzen dira. Leku ederra, giro ona, arratsalda pasatzeko, aproposa. 2, sakoneta hondartza, Zumaia eta Debarte. Labirinto natural bat ikusi nahi, bamen arkaitzez osotutako bat ikusiko du. Gainera hortik fitxa ederki ikus daiteke. Beraz aprobetxatu, kamera eraman eta argazki politak izango dituzue. Plan hau benetan ezin duzula galdu. Eta bukatzeko, ezkutuena, Aritzatxu hondartza. Hondartza hau Bermeon dago eta area urrezkoa dela esaten dute. Egialda edo gezurra, joan beharko zara hori egiaztatzeko. Eta gainera argiak ura jotzen duenean, hor urdin turkes bat agertzen. 3 hondartzatera joateko aparkalekuak oso hurbil daude. Beraz, kotxez joateko, arazorik ez. Eta zuek beste hondartzarik ezagutzen duzue? Planak, lagunak eta uda oso gertu, beraz? Aio! Nomada izateren inguruan pentsatzen ari naiz, baina ez dakit nora joango nintzateke. Sardadilla, nomada testa. Nomada testa, nomada testa, nomada testa. Perfecto. Ui, aukeratu postre bat. Bai. Brownie, gazta tarta edo tiramisua. Gazta tarta. Tiramisu, benetan? Tiramisu. Bai. Aukeratu animalia bat. Koala. Bai. Otsoa edo konkordun balea. Kotxoa. Jakin dut otsoa Bazenekez, izango zenuela. bai. Koala gustatzen zait. Aukeratu celebrity bat. Izaro, Flaco Fonki edo Iban Garzia. Zaila da aukeratzea, Hemendik esango luke Flaco Fonki. Nik esango dut Iban Garzia. Iban venga. Garzia. Bai. Venga, pizza bat. Bai. Barbakoa, margarita edo ananaduna. Ananana. Aukeratuko nuke margarita. Simple. Ba, simple ez. Basic. A ver, Basic. ez da basic izatea. Bereziak garenok, Ta? ananadun, pizza gustatzen zaigu. Zuzara horietakoa, Ba naiz. Bai, Hau, bai, bost. zurea, venga. Otxaua! Kanadan Ottawa. Agian otxa egiten duelako. Otxauan, Kanadan. Eta zu? Nirea, Katmandu, Nepal. ez, Ez zineke joango Nepalera? Mendira? Katmandura? Ikusiko gure etxabentza eta gero ja planifikatuko gure bidaia Katmandu eta Ottawara. Kaixo kuadrilla, nik bidaiatzea oso gustuko, baina arazo bat daukat. Beti maletan sartze ditut behar dituana, baina gauza gehiago. Favorez, laguntza behar dut. Lagunduko idazue? Venga, guazen. Zure izena, Xavier. gogoekin nirekin hitz egiteko. Asko. Ai, klaro, bidaian ibiltzen zarai? Bai. Zure gogokoena zin izan da. Paris. Paris. Mo ez, Eskotia. Zer ezin da falta zure motxila hortan? Nire panpina. Panpina? Bai, txakurtxo bat. Nire amonako baritu zian. Ize polita. Prest daude. 3, 2, 1, Xabi horrera. Bueno, a ver, ikusiko dugu. Rakak... Ez dago txarto pentsatuta ere, ez? Euneko 80 ondo. Tibon, zemuz? Ondo. Norabait horrela nahi duzuna bidaiatu... Igual, Karibera. Negoteko ondartzan horrela... Aber nola betetzen duzun, motxila hau, bale? Venga, 3, 2, 1, aurrera. Hori nik uste dut denek egingo dutela berdin. Hor kamisetak. Azkena... Zulo txikitxo bat dugu hor, baina ontzat emango dut, bale? Kaixo, norekin nago? Nanarekin. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai. Zer da sartzen duzuna beti maletan? Galtzan zia. Claro, maletak egiten eta motxilak egiten... Nire ama laguntzen dit. Lehenengo pertsona zara txikian sartzen duena eta ondo tolestuko du, Zabatillak. Ondo hori da pentsatzen, Non sartuko dugu, alde berdinean. Bale? Eta orain itxi. A ber, honek etorkizuna du. Zati hori zezaia, Toma, ja, nano! Zerrik asko ba. Eide, Sonia, Naroa. Prest, zaudete? Bai. Aurrera ba. Nola uste duzu ingo dutela? Ondo tolestu, Nahiko maina ikustu dut hemen, Gero toaia nik ezaki sartuko den, Zuk ez dut ez da, ja. Lasai, ordoaz, venga, panik. Kalisto, oso ondo, Eta badoa. Alexuk inoiz irabazi duzu txapeldunen txapela? Ia, eskola arteko txapelketa batean irabazi nuen, Lehenengo fasean deskalifikatu ninduten. Baina ia,
Gaurko gonbidatua, bai. Bai. Gaurko gonbidatua txapelduna da. Guazen. Guazen, partidutxo bat botatzera. Gure frontantotxoan. Bai, Zorren aurrera. alatzean, Gaurkoan Kalaskan txapeldun bat daukagu. Goiuri Zabaleta, ongi etorri. Ongi etorri. Ongi. Zerako plazerra, Oso Nau guzti, super bai. emozionatuta. Nire bai, Ja, ez benetako que txapeldun bat. Fuerte. Goiuri pilotaria da 9 urterekin hasi zen pilotan, eta 15 urterekin 2024ko abenduan, Lauterdiko txapela irabazi zuen pertsonarik gaztena izan zinen, eta horrela historia egin zenun. Zorionak, Goiuri, lehenengo eta behin, nahiko fuerte, 9 urterekin hasi, eta 15 urterekin horrelako txapela ekarri. Ai, ama. Lehenengo txapela ekarri duguna, Oso handia, Fuerte, fuerte, fuerte. Eta hau irabazita gero zer dator? Ze espero duzu? Ba, beste txapel batzuk irabaztea. Azkenen ikuste pilotari guzti doken helburu hori dela txapelak irabaztea. Zenbat txapel dituzu etxan? 35. 35. Ez dago lekurik. Eta nondik dator pilotara jokatzeko grina? Bai, ni hasi nintzenen iten itun futbola eta pilota, eta futbolen, gineuden 3 launeska edola, eta pilotan ginen ni eta beste bat. Naizta hain gaiztea izan, zuk sentitzen duzu neska gehiago animatu direla zu ikusteagaitik? Bai, nik uste baiet. Leitzen adibidez, neregatik apuntatu ziren nire launek, gero ere bai hor atzetik bai beste batzuk heldu die, eta nik uste nabaritu dela pixko bat. Nahitan nahi ez, zu agian bihurtzen ari zara erreferente pilotara hurbildu nahi duten jendearentzako, ez da? Bai, azkenen guk hori nahi du ez, erreferentek bihurtu, eta gero atzetik bai jendea etortzen, hasi que bai. Zuk eduki zenuen erreferenterik? Telebistan hasi zienen ematen eskan partiko bai eukinun adibezolat Arrizabalaga erreferente bezala, eta gero gehienetan mutiek euki ditot, kasu honetan erreferentek oinatz, bengoitxea edo... Eta zer nahiago duzu, bakarka jolastu edo bikoteka? Nahiagot banaka jokatu, baina binakare bai gustatzen zait, eta baina... Moldatzen zara. Hoi da, eta segun ze bikotekin bai. Segun ze bikotekin? Ui, segun, Orduan paketeren bat tokatu zaizu. Batzutan, segun, bai. Bateren bat, bai. Bueno, Goiuri, orain kalera goazte, kaleko jendak galdera bat dauka zuretzat. Vale. Entzungo dugu. Familiaren babesa izan duzu pilotari bilbide honetan? Egia esan bai, asko gaina, dozertarako gaina, partidu asko jokatzeie eta eraman bat izaten venga, gaur Bizkaiara, bihar, arabara, eta ezak ize. Eta ikasketekin nabaritzen duzu, esaten dizutela, bueno, pilota oso ondo, baina ikasketak ondo egon behar dira ere, Plan B bat izan behar duzu, Goiuri, plan B, hori esaten dizute? Plan B hitzekin ez, baina bai lehenengo ikasketak diela eta gero ja kirola. Baina, azkenen gu gazte gataztu goi pentsatzen, hasi que... Eta orain ere berriz kalera joango gara, kaleko jendak beste galdera bat daukalako zuretzat. Partidu baino lehen badukezu erritualik? Nik bai, nik asko baina. Partidu bateako, zapati jazte jotenen lehenengo ezkerra, eta gero bai aukinune bai temporada baten partidutan gerrikoak jazten txugu koloretakoak. Gorrikin jokatzen unen, egontzen temporadat beti galdu jenula. Eta orduan, beti gorri etokatzen zitaitenen, ja nire mentalkine hon ja galdin bar nula. Eta un baten hori aldatu zen, eta ja, Eta listo, ja irabazi zen un gorri batekin, eta orduan esan zen, ez da gerrikoa izan. Kalera joango gara berriz ere, ze iritziak galdetzen ibili gara, eta galdetu dugu herriz mugitzekotan, ze herritara bizitzera joango lirateken. Ikusiko dugu? Ni Irundarra naiz, baina Berlinera joango nintzateke. Karrigorregako naiz, Donosti nago ikasten, pospozik nago hemen. Donostikoa naiz, Italian bizitzea gustatuko litzaidake. Ni June naiz, Iruñan bizi naiz, beste leku batean bizi beharko banin, Suiza edo Italia. Donostian bizi naiz, Amsterdamen bizitzea gustatuko litzaidake. Goiuri, bai guztu leitzarra zarela. Esan, obez. Obez? Orduan... Leitzen bizi naiz. Bizi zara? Oida. Bale, eta zu zara? Ezkurrekoa. Bale, orduan zu nora mugituko zina? Ni ezkurrea, 100%. Bueno, pena handiz, baina bukatzen goaz. Presta altzaude, jolastxo bat egiteko. Bai, beti. Guazen! Bueno, Goiuri, zu txapelduna izan da, guk hemen omenaldi txiki bat egin nahi genizun, eta hemen ekarri ditugu 3 bisera ikusten duzun bezala, 2 tepoltxatxorekin bakoitza zintzilik, eta egin beharko duguna izango da burua mugitu, horrela eta horrela. Eta tepoltxatxoak amaitu behar dute hemen gaina. Prest? Ikusiko dugu ea norden benetako txapelduna. 3, 2, 1, zembura! Nik ez dakit bat dudan, Ai, jauzi zait, bestea! Ai, bat! Biak batera egin behar diren. Nik ez bat eta gero bestea. Ai, baina jauzi zait berriro bestea. Ai, ez bat!
garbo gehiago ekin, Bai. Ikusten zaitut hor, ez duzula txapela nahi, Hemen, Bai. Alaskaren txapelaren izango dugu, Hausten da. Nik ezin? Jausten. Goiurik egin da. Trampa gabe. Trampa gabe, eta gaina suave, oran, suave. Taktika. Anepe, oin zutan iartean dago. Bai, ean hor klasifikatzen den, ezta? Bat, Bi. Bat. Ojo. Me cago en la leche. Zerango da, Yuri? Espais. Buah. Me cago en la leche. Ze zaila. Ya está. Ane. Zer? Trampaga. Ez dut intramparik, hemen bitxu bat, bi, iru lau kamara deko, ez dut intrampa bapez, Nago nire ratxatxarrean. Zure ratxatxarrean zaude. Iritsi gara saioaren amaierara, Goiuri nola egon zara? Oso gustua. Gu ere oso gustora egon gara zurekin, Bueltatuko zinake? Karo, baiet. Urrengo txapelarekin. Bueno, edo irabazten ez baduzu ere, etorri, nahi baduzu, Eta jarraitu zaretan Goiuri, Aritz, Anepe, Kalaska, Makusi, dena. Eta datorren astean Kalaska gehiagorekin egongo gara non? Hemen. Ba, hemen bertan. Kalaska. Esango diegu, ja, agur. Mua. Agur guztioi. Agur. Agur. Tirotan. Hey!